Pozik, errotxapean, jende pilo bat, auzoa biziri dago. Euskeraz bizi, aske. Gara Euskal Herrian funtsezkoa da, eta AEKak egiten duen lana, ba, ikusgarria, miresgarria, eta oso eskertzekoa. Urduri, pixka bat urduri, gogoz ja, hainbeste denbora korrika gabe, gogoz ja. Uste badela egun polit bat, ze azken finean guztiok aldarrikatzen dugu gaur auzo euskalduna dela, eta baita ere auzo borrokalari bat dela edo. Ba, ni Xabel Aleman naiz, Amaiurko alkate juradoa, ohore bada guretako, holako herritiki bateko, eta gure hiriburura etortzea, nik inoiz ez dut kurritu korrika hirian, beti landa eremuan eta pozgarria da, bai. Ba, hau da, bortzeun urtetako ba, laburpen bat edo, errateko, ba, hemen gaudela oino bortzeun urteta gero, ez? Ba, gure aldarrikapenarekin eta gurea dena ba, erreklamatzen.